Gure ikerketaren helburua da aztertzea kutsatzaile desberdinak zeintzu efektu sortarazten dituzten animalietan zeintzu kalte eta animaliek nola erantzuten dieten kalte hoiei, nola moldatzen diren kalte hoietara. Kalteak egia esan gerta daitezke maila desberdinetan. Lehenengo elkarrekintza kutsatzaile batena organismo batekin beti izango da maila molekular eta maila zelularrean. Horregatik guk adibidez aztertzen ditugu, hori, geneen adierazpena nola aldatzen den, proteinen adierazpena nola aldatzen den, maila zelularrean organulo desberdinak nola erantzuten duten, eta kalte horiek pixkanaka sortarazi ditzakete beste kalte batzuk organismo mailan, adibidez ugalkuntza gaitasunean, hazkuntza gaitasunean, eta ekosistema osoan ere bai. Kalte batzu dira kalte orokorrak, guk estres orokorra deitzen duguna, ez da? Kutsatzaile guztiek eragiten duten estres orokor bat. Eta baita ere, eta estres orokor hori, baita ere ulertu behar da, beste ingurumeneko faktore batzuekin elkarrekintzan gertatzen dela, adibidez, aldaketa klimatikoaren eragina. Eta gero hortaz aparte, badaude kutsatzaile batzuk, eragin oso espezifikoak dituztenak organismoetan. Adibidez, aipagarriak dira disruptore endokrinoak. Hauek dira konposatu kimiko desberdinak, kutsatzaileak, hormona sexualak mimetizatzen dituztenak. Eta orduan batzuk egiten dute organismoak feminizatu eta beste batzuk maskulinizatu. Eta horrek ekarriko ditu beste eragin batzuk organismo horien ugalkuntza gaitasunean. Gure kostaldeko ekosistemen egoera horrela laburbiltzea hitz baten ez da erraza. Ze gure kostaldea heterogeneoa da. Badaude gune batzuk nolabait garbiak eta oso egoera osasuntsua daukatenak eta badaude beste leku batzuk kaltetuagoak daudenak. Adibidez, badaude leku batzuk kutsadura industriala eta hirietako kutsadura hori jasaten dutana, kutsadura kroniko bat, etengabe bat dana. Eta beste leku batzutan ordea kutsadura izan daiteke puntualagoa, adibidez Prestigen isuria egontzeneko garai hartan bezala, ez da? Orduan, ez da inhomogeneoa, ez dago erantzun bakar bat, baina adibidez, gure esperientzia abra itxasadarra aztertu dugunean, argi eta garbi hor egonda urteetan zehar obakuntza bat, eta kuriosoa bada ere beste leku batzuetan, adibidez Urdaibaiko biosferako erreserban, ikusi ahal izan ditugu egoera orokorrari buruz egoera ona dela, baina kutsatzaile espezifiko batzuen kasuan, lehenago aipatu ditudan disruptore endokrinoen kasuan, hor egoera ez dala ona. Hombre, jarraitzen dute lehenagotik genituen arazoak, kutsadura kronikoa aipatu dutena, ez da, jatorri industrialekoa, agrokimikoena, eta abar, ur araztegiak ere izan daitezke jatorri garrantzitsu bat, baina esango nuke mehatxu berria izan ditezkela kutsatzaile emergenteak. Zer dira kutsatzaile emergenteak? Batzuk dira kutsatzaile berriak, sintetizatu berriak edo merkatuan berriki agertu direnak. Beste batzuk izan ditezke kutsatzaile batzuk dagoeneko ezagunak zirenak, baina beraien efektu berriak aurkitu direnak. Eta oroar, kutsatzaile emergenteak ez daukate regulazio oraindikan zehatz bat. Europa mailan adibidez ez daude regulatuta bere maila, zeintzu diren maila egokiak edo maila seguruak, ez da? Orduan nik uste dut hor egin behar dela nolabait ikerketa zabaldu, ikerketa handitu, kutsatzaile emergente horiek gehiago hobeto ezagutzeko. Nanopartikulak ikertzea garrantzitsua da, zergatik nanopartikulak dira lehenago aipatu ditudan kutsatzaile emergente horietako batzuk. Nanopartikulen erabilera izugarriari da emendatzen azkeneko urteetan, iraultza teknologiko berri bat suposatzen dute, eta dagoeneko
badaude gure merkatuan egunero erabiltzen ditugun milaka produktuetan. Eta aldi berean, oraindik gutxi dakigu beraien efektu biologikoen inguruan. Horregatik da oso garrantzitsua aztertzea. Eta gure kasuan, aztertu ditugu metalak dituzten nanopartikulak edo metalezko nanopartikulak, eta ikusi dugu batzuk gutxienez toksikoak izan daitezkela organismo itxastarretan. Eta oso garrantzitsua da, ze karo, nanopartikulak gure eguneroko produktuetan badaude, azkenean ozeanora edo itxasora iritsiko dira beste kutsatzaile guztiak bezala. Eta beraz, garrantzitsua da jakitea bertako animalietan ze eragin sortarazi ditzaketen.